garaipena tartilekako salkapenean, baina ez dut uste zanik hori helburua hasieratik. Ez, argita garbi, helburua itzulia irabaztea zen, saiatu geha, gure eskuzion modura jokatu dugu, baina etapa bakoitza ikusi bertzen egunez egun nola juten zen, eta oso zaila zen aurretik erabakitzea nola nahi genuen eraman. Agian, erasokortasun pixka falta da Nafarroko itzuli honetan, atzoko etapa blokeatu egia egon zen egoeragatik eta klimagatik? Izan daiteke, baina gaur egun aurtengo dinamikan ikusten duguna da. Ez dugu lider garbi bat gorakatena hautsi dezakenik, edo talde bat planteamendu zorrot bat jarri eta guztiz balintzatu dezakenik. Orduan, indarrek parekatuta duteak, hau dakar. 3. postua lere salkapen nagusian, podiuman egotea ostasun txiki bat. Bai, eta are gehiago Adrian Regadakin beti txirrindulari berriak sartzen saiatzen geha baien ibilbidea indartzeko eta berasteko, eta pozik. Zorionak. Eskerrik asko.